Kaixo laizue horide. Zemun. Ondo, guztua hemen zukin. Bai. Jo, nire kuizka ilusioa egitezia. Olazue horide. Nenetatuk egin dezu. Bai pantalla aurrea, bai pantalla hartzea. Eta zer iruditzen joten bagea mila bederatzen da lagogeita behatzea. Igual okerrenago, baina ez zenuen programa bat edo del niño al villasoa. Bai. Hori zazan zure lehenengo lana. Bueno, lehenengotakua, hola, bai, gaine izan zen pixka kuriosua. Kontatuko dizut, anekdota eta guzti. Deitu zian, bueno, emakume zoragarri batek, nigan konfiantza handia zeukan produktora batek, ere Madriden ibili da bera. Eta nik oso gutxi ginen dekan, nola pantalla, no, telebista, no pantalla handin. Eta orduan, bueno, egin un programa bat, banan, hori ETV-n, baina hola, telebizio espainoleako hau bezala ez. Eta laburdetarekin zen da, hori nahi ondo, laburdeta ezautuko, egun ezautu. Zetzan egoten bera kapitulo guztian, eta zen pixka dokumental eta fikzion, ez, holako gauza bat zen, berezi xamarra nasketa. Eta hori nesentziaten, egon behar nola barkoi batian, agurtzen horrela, ez? Baina nintzala prostituta bat. Ez nuen ez erregin behar, bakarrik barkoira atera eta hola agurtu, eta pixkat como freska, ez? Eta esan ziaten, eramateko sujetadore eta kulerok, hola, bueno, bergona, ez dakit ozen pixkat, hola, como a juego. Eta nik, juego momentu horretan, zaten, pues ez nekin ze, eta hola, grazioso izan zala, zaten, ze saltza, gero eskerrak hori izan bakarrik, balko iratera, eta epa, ez dakit zer, hola, agurtu norbait hori izan zan. Eta esperientzia aldetzuk zemuz. Hori oso txiki izan zen, esan ez nuen asko, hola, baina beti ondo dago, beti jartzen hor, beti zaude ekipo batekin, baina nahi pasatzen ziet olakotan, gehatzen ezela gogokin gehiu ukitzeko, ez? Karo, bezala, jun eta kamareraren nahitia oso ondo dago, baina, karo, kamarera bakarrik atatzen da minutu batean, ez nahi duzu kamarera, baina protagonista, ez? Protagonista, hobentzat, hori, konflikto txoma. Bueno, komentatu duzu hori baino lan ETV-n zerbait egin zenula. Bai. Zer izan? ETV-n nahi askotan pasazet, kasten batean jun, hori etzaitateatzen, ez dakit zergatik horrela joan beharko dut urrengoan, baina rebotean beste gauza bat ateratzen zait. Bai. Eta horrekin berdina pasazan, joan etzan umeentzako programa bat indartzuten, eta etziaten hartu, baina gero berehala ditu ziaten beste programa bateako, eta oso politia zen. Zan banan izenekoa, eta zan, eske zan supermoderno garaia egiteko, ekologista, bai zan, nimitzan, karo, nera dinarekin, orduan euskan, igual 10 kilo gehiago, potxola bueltatu nintzen Inglaterratik, eta hitzeiten nuen manipulatzen zituzten muñeko batzukin, manipulatu robot txikiak bezala, batetera bat, erloju bat, eta etxe hortan bizitzanik, iten genituen eskulanak, iten genuen reportajeak naturari buruz, animali buruz, ekologikoak, azken denez, ekizakiok eta gure ingurumenari buruz, kantatu ite genuen, oso politia esan, esan programazo, esan, eta ite genituen esperimentu errexak, eskulan notakoak, eta beste batzuk ja sofistikatuagoak, genuen aholkulari Toti Martínez de Lercea, bera zan zuzendaria. Bera zan zuzendaria, karrak bat, emakume hori da, pila bat. Bilateko diago musu bat Toti. Dialtze jogo, bai. Toti. Polita da emakume hori, eta orduan ere mantzigun pila bat, eta nire ditun baina ez da izan programa. Urte edo ginen programa horrekin astero, ETV. Eta zuzenekoa zan? Ez, karrabatzen genitxun jarraian, hainbeste eta gero ematen zuten astero. Oso horreko politxadak. Leheno kastina
aipatu duzula nola zitazula lehenengoan ateratzen bakizu ze komentatu zu Maritena Salena esan zela lagun oso onak zietela. Esan zela Goenkalaga juntan pogo batzuk egostea junbaldutzen bezala eta interesikaga eta kastina probatu zuen. Batzutan nahi pasatzen, batzutan igual la konpresioa handiegia da, norberaren esamen baten bezala, edo lako egora batean. Nik ez dakit hori da, ikasten nahi naiz, denborarekin. Ni adibidez, kastinakin ditut, badakizu zuzendari bezala topatu zitzaien asko, Goenkalen eta hola. Eta nire preokupazio bakarra zen, handina, parean zegoena, aktorea, eroso egotea. Zuk egin diozuna niri, ongi etorria eman, esan etxian nagola, eta hori asko eskertzen da. Azken finean kamara badalkoa gaurrean. Arzukenean, presioak ez zaitu laguntzen. Eta ez dizu uzten gainera daukasuna ematen, Zuk kastin batea etortzen dan bat, Goenkalen egin ditut kastin handiak. Zaudelako personaje asko, eta gero urte osoan zehar ere, aukerak zaudelako, eta etzenekin ze personajetarako. Horren komen izan, irekiak izatea. Baina, zudakizu jende horrek gehienak asko zobeto egingo dula. Eta, lasai, gero egingo du egin behar duenean. Baina metzat ez dezala esperientzia hori gaizki bizitu, Beak sentitu dezala horre ondala, eta jolastu dula, eta, eondala, Aktore bezala indula, inbeharrekoa. Gero ia, bakigu nola kastina, txikila, hundila, potula, flaka, ez dakizer, komplikatua. Eta Goenkale Euskal Herriak telesai handi bat, eta zuzenari bezala egotea alako telesai batek ze sentsazioa edukitzen edo. Nik uste dut, iritsi ditzanean, nik nahi nun horrera iritsi, nebilen aktore, bai. Nebilen aktore zuzendari pausokarekin, pausoka produktorekin, eta Jabil Ortegirekin, Balmei Mendin ere egonitza, benta berri urte bastante lehenago, eta osko gustatzen zitzaidan lan hori, baina edukan gogua urrutixeago joateko. Niri beti pasatzen zait gauza bat lortzen dudanean, pixka gehiago nahi detela. Urrengo etapa bat, ez dakit gehiago bat, beste gauza bat. Elmugak jartzea. Pixkat ipurterria nahi, txeskikia nahi bai. Orduan, behar ditut gauzak mantentzen dautenak bizirik, ez? Eta hori nik nahi nun, iritsi nitzanean, eukin hon zuerrete handia, Goenkale, zuzendaritza hartzea oso importantea da, eta responsabilidadea handia da, baina ekipo oso handi batekin lan egiten duzu. Orduan ez da soziala hemen mega krakoak, ez, danak dira oso onak, departamentu bakoitzak dauzka bere jefea, bere arduradunak, eta horren azkenean elkartrokaketa on bada, da ekipo lan handi bat, ni jarretzen nuen egiten nekiena eta asko ikasi nuen. Batez ere egin nuen, eman eta ikasi. Eta bukatu zanean konturatu nintzen ze izan zen. Barruan egonean egon lanean. Gero pixkat workarit, nire lana, karo, nire lana ez da mina batean lan egitea. Orduan ulertzen dut korrikatan egizula lan horretatik, logikoki. Nerea oso lan hona da. Lana daukagunean pozik gaudegu. Zekaro artistikoa da, badakizu zuk zer da, oso lan edarra da. Orduan lanean gustoran egon, ordu pila, eta bukatu zaren esan, ai ama, ze pasada urte guzti hauetan, zenbat ikasi deten, ze bizitu deten, eta beti eskarrak emango izkiet Jabiri, oportunidadea emateagatik eta pausokari. Bai, oportunidadeak ematea eta olako ardura bat norbaiti ematea eskertzeko modukoa. Goenkalen egunen nago bizpailu atzetik ikusten, eta behin boga eta berrena figurante bezala. Aspaldi? Justo ez dakit
ogoituko zea, baina Esan, a ber? sekuentzi nahiko babezi batea, nola artxuak etorri zirela behin. Atxuak, etorri zen. Ba, alkain. Bai, batzen, nian egon? Ba, Egun horretan nian neon. Ala, osea, que egon gehiagia hiru aldiz juntu, Eta bakizu, zer ogoitzen nahi. Zer? Argazki bat dugula bilo. Claro, azkenean dakau zerbait hemen, elkarrekin juntatzea, behin eta berriz. Osea, argazki horretan gaude, pero gena, altxoak, ilenia baglieta, zutani. Osea, que ja ditugu bi argazki juntu eta gaur hau. Hirugarren aldia da kamara baten aurrean gaudela. Osea, eteni guainela ordu bete segia pentsatzen nu. Olaz, behobizarekin lehenengo aldea izango zala guai. Osea! Kontatzen zea bizitzen nola da, nahi esatizun gauzak, junda etorritea, junda etorri. Gero pasako dizun. Bai, pasako. Bueno, baina ni pantailan okerez bainako edo buguak esaten dit ezagutu zentu aitaren etxea. Zelan polita. Niretzako ze lan eta paper polita tokatu zitzaizu. Osea, Lobeto Mauleonen ama, baina benetan ze paper polita. Oso polita, Kalido Urangaren emaztea. Bai, hor lote handi joa, azkenean personajea eta lankideak, olako batean eta hor ere kastin inun, eta horretik inun. Osa, jaina izan izela esperola egin, edo guen hor badago zerredia badi joan hau beto. Bai, suerta hundile izan zen. Nik gaina Loretokin egon nahi zuzendari, Kalidorekin denetarik. Antzerkian zuzendu dut, bai, lagunak izan gara, lankideak, baina ez genuen behin lan egin aktore bezala elkarrekin eta da pasada bat. Daukan jartzen duen guztia, boi, beti zaten da, aktoreak egon behar duela, hemen eta orain, eta horrekin antzeztu, ez? Eta, bueno, Loreto eta Kalidorekin ez egotea imposi, bueno, Nagorerekin ere bai, Nagore Aranbururekin ere ukin ditun estena pare bat, oso politak. Beraz talako gure beste, bueno, hau da Romeo eta Julieta bezala zango atziztea, bi famili enfrentatu. Nagore esan beste famili horretakoaren ama, ez? Eta horren momentu baten bi amak, jake horra gintzen zuten garaian gatik, egoera horren gatik, aitek, batez ere nereak, nere senarrak, jartzen zuen Normandoa, estena bi eukik genitxun elkarrekin, gauzak elkarri esaten, eta hori ere Nagorekin lan egitea da. Baina niretzat Nagore da la bomba. Da la bomba. Egia esan eukin un ekipazo bat. Oso beti esaten da, eski ekipoa berak egia da. Eta guretzako hende importantea lan egiten gu elkarri begiratzea, eta fikzio baten barruan gaude, ez? Gezur baten barruan, gezur egi baten barruan. Orduan, karo, noletzea engantxatuko hor parean daukasunari. Eta berako lan bat egitea zegoetu esan ezakeko eta telebistakate nahiko ezaguna da, baina txikia ere Euskal Herrikoa konparatuz bestekana. Baina horrek egiten du gozotasuna eta gozotasuna ematen du familia giroa aktoren atean aurkezleen atean. Bai, nik egia esan esperientzi gutxi daukat kanpoan, oso, telebistan ez dut ez egin, hemendik kanpo, eta zinean edo, lau gauzatxu, teatroan pixka gehiago, bastante gehiago, baina pantailan ez. Baina jende guztiak esaten du ala dala, ez? Madriden edo seria hundi batean bazaudean, normalki jendea beti ere papozi dago, eta ekipuak, eta beti topatzen duzu lankide jatorrak, eta tekniko zoragarriak, eta
alde horretatik ez dago problema, baina bai estrukturak handiagoak dirala, jerarkizatuagoak, eta hor batzutan, sentsazio hori uki dezakezula, ez? Eta hemen, hemen gera familia, lan egiten duguneiko horizontalean, ez? Danok elkarri laguntzen, eta... Bueno, nik ez daukat bestelako esperientziarik horrenek ez dut, baina hemen oso ondo egiten da lan. Kalidade handia ateatzen da, baina gainera ere badago hor zerbait, ez? Gizatasun bat, egiteko orduan, eskertzen dana. Bueno, Baldomeni. Baldomeni. Zer engaintza. Auto nuena, egiten... Ez ki hona zane, Baldomeni oso hona zane. Gotezake genero aldaketa hori. Arrazai osa dezu importantea da, ez da igual alde horretatik ETBek arrisku gutxi hartu ditu, ez? Bueno, ez dituen beste serie egiten da pentsatuko du hartu dezakela ez, jakingo dute, baina oso ondo egon zen, hor arrisku hartzea. Eta Baldomeni ze polita zen, beldurrezko artikutzen rodatzen zen. Serie hori, bi denboraldi bizitxuen, bi hori atu bezan eskatu. Bi denboralditan bai. Oso emozionantea izan zen, ara joate ginen artikutzara, eta artikutza dauka gauza bat, artikutza Gipuzkoan dago, ez hori hartzun. Baina ematen zaudela, zer esango nizukenik, Kanadako baso batean, hori izaten ez nezerako Kanadan egon. Baina sensazioa ez da olako baso gigante batean, ez? Natura handia, ez? Eta karo horre dozen espiritu eta beldurrezko historita sartzeko aukera polita dago bai. Jabi ere hor oso nik oso zuzen ikusten duen, ez? Jabi Elortegi zuzendaria. Jabi, muxe bai. Eta, nabaritu zaztun mustatzen zazula natura edo espirituan. Nire bai. Zuri ere bai. Bai, iruditzen zait batzutan bizi gehala oso pareten artean, ez? Eta hirietan gehiago gainera, hiri polita daukagu zoragarria, ez ezin kexatu dut. Tikia ere bai. Hiri bezala batzutanik hiri gehiago behar dut. Horretzen ez Bilbora, Madridera, Barcelonara, behar ditut gauzak, ez? Denetariko gauzak, denetariko jende gehiago. Baina bizitzako kalidade zoragarria dauka, baina natura, bai egia da daukagula hondartza, eta baditugu gure menditxoak, ezin jakexatu, bizi geran lekuaz. Baina niri lehen aipatzen genuen artikutza bezalako natura hori, edo Noruega bai ezautu nuen, eta begiak ez dutenean ikusten bukaerarik, ez? Naturak dana daukanean, hemen nahi ez nahi karretera bat agertuko zaigu erraz, ez? Eta Noruega nahi pasatzen zen, infinitoa zala ez natura. Hori oso derra iruditzen, itxasoa bezala, itxasoan nabegatzea ere gustatzen zait horregatik. Ez daukagulako mugarik, ez? Begiratzen duzu eta ez dauka manera. Baina, adibidez, altagoen etxean, ez zena asko nazten dira mendia eta itxasoakin, eta hor oso polita da. Bai, nik uste hor daukagun entornoa oso polita da, rodajetarako, ez? Bueno, antzekia, nire begiratzen egonen, ezen gogu batzu, baina esango dut, bost bat edo, memoristatuko dut. Gauza da, memorineko zagarura da, gauza hauetakako eta bakarrik bat gogo hartzen dut. Horrexek egin Gala, la memoria de la abuela, okerez baina. Oso politia, mami memoak, bai. Hori badakizun eramarekin egin nuela. Bai. Kontatu. Hori eramarekin egin nuen. Nik lan egiten nuen, urte batzuk, bastante egin dituen 5 urte edo, Ximer, Teatre de Ximer edo Ximer konpainiarekin diala biarritzeko talde bat. Eta bastante urte lan egin ditute, 5 antzez lan, baina igual, ez da gizien bat urte 10 bat, gira, Frantzia, mugimendu handia izan genuen. Eta eduki genuen obra bat oso handia, Berton Resisten hogei aktorekin, 6 musikariak, izugarria, 2 urte egon ginen, jota fuego. Eta gero etorri zen pixkat, parealdia, ez? Gauza intensoetatik gero bero. Eta horra agertu zen obra bat, Mami Memoar, izenekoa beraiek egin zutela,
novela frantses batean inspiratua, Alzheimerrari buruz da, novela hori, eta antzerki hori. Eta orduan, bero genuen interkambio honetan, esan genuen, eta hau ere euskeraz egiten badugu, amamaren memoria, eta horren hasi ginen pentsatzen, karo, protagonista zen emakume heldu bat. Esan behar entzuten badiz, hauen dela, kasi 10 urte, nire amak orduan zitxun, 60, kasi 30 urte. Nola eltzen ere? Aixen. Venga, muixo ama. Eta nire amak antzerki egin zekan gaztetan, nire gurasoak antzerki egiten zuten gaztetan, baina nik ez ditut ikusi antzezten, jaio berrian izan gara jaietan, baina bai ditugu etxean bakartela, karraz, buruak, badakit hori ez, baina nire amak etzun berriro gehiago antzeztu. Eta zuzendariak, Jean-Marie Borrokaret esaten zuen, oso importante da, protagonista da importantea, benetako adine euki behar duen emakume hori, berak ala nahi zuen, eta alako baten lagun batek aizpeagoenagak, esan zian, eta zure ama, eta nik gatu nintzen nola. Claro, baina nire amaren egiteko zen, eta hori ere importantea zen, izu antzekoa, ez nola lantzekoa izatea, baina. Eta zanen, ez dakit, nahiko duen, eta esan zian behar, galdetu nion zuzendariari komentatu nion, da esan nion, ez dakit, baina nire amarekin itzien godet, favorez, horri da dine itzien godeu, beak edo repente esan dezake, ni horren, enbiztu urteta geho antzerki egiten. Hoi izan zala esan zuna. Baina etzun ez esan. Eta horren esan, guazen biarritzera, danok, egongo geran aktore guztik, irakurriko dugu obra, egingo ditugu improvisaketa batzuk, eta hor nola sentitzen zean. Zu ondo sentitzen bazea, gainean eramak frantzesa daki. Eta horren zuzendariarekin ere, baitz egiteko berak gazteleraz pixkat ere, baina horrek ere laguntzen zula, ez? Eta horro junginen ikustea lehenengo emanaldia, Mami Memoir frantsesez egiten zuten hango emakumea ere zoragarria zen, danak, baina emakumeak protagonista zen, bera amona. Eta gero ingenitu lan egun horiek, eta nera maia zegoen gogoakin. Aktore zena dauka barrun berak ere, eta baiezkoa esan zuen, eta hor zibili ginen obra horrekin. Oso politia izan zen eramarekin antzuztean. Baina, aizko gustatu esan duzuna, esan zeniola, bueno, ama, guazak, gidoia irakurriko da, eta nola sentitzen zera. Hori oso bolita da. Importantea da, ez? Berak ikusiko balu, berari suposatzen zion urduetasuna gana dago. Eta memoriaren beldurro hori, memoria gure. Gogoratuko naiz, testua ikasi behar da, gero emanaldiak. Beti dago, reto txiki hori, baina karo, ohitura bada ere, berak ohitura galduta zeukan. Gaizki pasatzeko ezin da izan. Adin horietan batez, ja dana eman dezula, haindik eren eramak gerra asko emango dut, lan asko itxen du, baina lana, ja jubilatua, bere lan ezin da izan gaizki pasatzeko. Izan behar da, gustatzen zezulako, eta esaten zut aktorea da, tantxekute ginen 8 aktoreko obra bat zen, konpainian batea eta bestea, eta eramak oso ondo pasatzen zuen, eta behar zen, la reina de la fiesta, tantxe, oso polik egiten zuen gaina, umore handia sartu zion personajeari, bai, jakintzun nola aprobetxatu humoreko momentu, porque azkenan Alzheimerrak bakigu, gaixotasunak eukiditzake bere momentuk, ez? Baina badude momentu batzuk, hori situazio komikoak ere gertatzen direla, zeberak nahi gabe, lalia parda, ez? Eta berak oso no jakintzun guzti hori etekina ateratzen, bai, oso lan fina egintzen dut. Eta gainera, pertsona bakoitza gauza ezberdinak eman dezakegu pertsona. Gero, amari pasa zitzaion, bere ama, nire amatxi, Alzheimerra eukizuna ere bai. Eta horren oso gertutik sentitzen zuen bizitako hori, ez? Denbora pasa zen, ez? Amatxi hiltzela, hasi gindanean lanarekin, hor nire zeukan, bai, danak lagundu ziola, ez? Bere aktore zena hori, bere bizipena, bere eskuzabaltasuna, bai. Bueno, eta gau egun, aukeraz banago, homofobika. No homofobika, no mobil fobia, oza, mobilik gabe ezin dela bizi. Horrekin iten dugu, peluka berdeak ikusitzen hori. Kontatu, zer da galatzeko doa berdez jantzeko
Hirukote hori. Hirukote berdek, peluka berdea daramatzan hirukote hori egeran homofobikak. Belen Cruz, Amaia Lizarralde eta ni neu. Eta ja 2 urte, hasi ginela obra honekin, hola, pentsatzen, ben azarrete egin dugu elkarrekin, poltsiko antzerkira presentatu genuen ideia, irabazi genuen saria, ja sariak esan dizun, 3 bolo zen ditula, arrankau genuen, eta aterazan obra bat oso polita, hain polita, mobilei buruz da, manola gauden engantzatuak eta situazio komiko pilo bat, reflexioarekin. Noragoaz, baina komediarekin. Komedia erabiliz horretarako, situazioa pixkat ispilu lan horrekin, haunditzeko, deformatzen duten ispilu egin, pixkat haunditzeko. Eta pasatzen gara terapia bat aitzakia, publikoarekin egiten dugun terapia bat, nomofobikoa garelako danok. Brometan estegia, baina polikinak eramaten diogu begoera askotara. Leku publikoetan gertatzen didanak, imaginatu autobusean, ospitaletan, mobilak. Gero ere, teleberri bat daukagu, dana mobilekin gertatzen diren egoerari buruz, monologoak ere, eta horrateatzen dira persona ezberdinak, gazte bat, gazteak eta bere Instagramen behar ditun like guzti horiek, ongi sentitzeko, gazteak eta duak segurazki, baina kasu horretan gazteen gandago apoiatua, Facebook, nordia sare sozialak ateatzen dira gehiago, situazio komiko ezberdinak. Eta badakizu, webserie bat egin genula ere, bai? Eta baina gau, psikologia puntu bat daka, Bai, dauka. Azken finak gune genuna zen, komedia egin, baina jendea pentsatzen utzi. Irribarrekin, ez olako. Baina esaten, igual momentu honetan daukatela hemen laguna, igual mobila, oantxe bentza 5 minutu utzi dezaket, ez? Baina, karo, mobila daude egin horretarako, pipipi, iraia, begiratu behar dugu, ez? Hor dago dependentzia, eta da pixka bat, brometan kontuatzea, beste dependentzia sartu zegula, makina zoragarri batekin, karo, albideratzen dizkigula inbeste gauza, ez? Webserie horretatik esango didazu bidearen zerbait hemen ikusteko. Bale, dira 6 kapitulo. Denboraldi bat, grabatu genuen, nomofobikak.eus. Hor sartuta, agertzen dira danak, edo YouTube nomofobikak jarrita, jazta, eta danean zabaldu dugu gurea, ez? Ze kapitulo, nola diran hain motxak, 3 minutukoak, 3-4. Arrankatzen badezu lehenengoarekin, baina danak ikusten dituzu. Baina daude igual, ez dakit, bat oso politia da, 5. Kanpoa eta ginalako, ez? Dara gertatzen da izan terapia horretan beti ere, eta kutsa kultur ikusten zizkigun espazio horietan, zoragarrietan, ez? Ematen adala oso horre misterioa eta tensioak inetan. Baina gero 5. ja eta ginen kalera. Eta joan ginen Peruarrira, Perurendaren museora bai, hain utzi ziguten grabatzen, han barruan grabatu genuen sekuentzia bat, han mendi puntan ikusten den sekuentzia antxe dago eginda ere bai, hori nire kutxunetakoa da. 6. aktore guztik, parte hartu zuten guztik agertzen diralako, eske bakizu gumiak bezala da, bat okeratzea zaila egiten da, ez da? Jo, zein eguziko da 5. ala 6. Bata musikala da eta bestea ez, zure ze gustatzen zaizkizu. Musikala. 6. Hau da. Oso latza da, Bai. Ze gaizki kantatzen dugun benetan, horrela jarraitu ez gero, planetako lehortearekin bukatzen dugu. Nirea bestiak 5. Ai, Ziber, graduatu nahi gaituzte, terapiatik bota. Ze? Baina, aeroportuan gertatu zen eta gero... Beira. Bastreneko irudia naiz, eta urrengo espota ere grabatu behar dirutza. Hanik followerri eskatu nien, kotxean WhatsApparekin jendea rapatzen bazuten argazkiak bialtzeko eta beida.
3.000 dauzkat. Bai, eta Basque Trafficeko hau ikusi eta ninen naute orain kanpainarako. Baina enteratzen badia sendatu naizela, akabo esklusiba. Hombre. Ai, direk ez dut hemendik alde egin. Ez da nik ere. Zer egin dezakegu. Ideia bat daukat? Deiaren komodina. Zoragarri, ensaioa zoragarri atera da. Bueno, badakizue gaur egun garrantzitsua da zuentzako, zuen graduazioa eta liberazioaren eguna da. Eta horretarako izango dugu gaur gurekin, gure guru eta maestre handia, Jogurina Boraba! Komunikatuko gara, kontrolatuz beti. Twitter, Facebook, Instagram, aski dugu aski. Oan zaitezte urrukugatik, nahiko da noski. Aski da, aski da, aski da, aski da. Mila esker benetan, ez bakarrik gainea abestiarengatik, baizik eta mobilik gabe bizitzagaitik. Eta lehenengo titula, norengana dijoa, Mr. Twitter! Tituloa, a ber, norengana dijoa, Katzalin Biteri! Katzalin Biteri? Aitziber eta Katzalinek ez zitu hemendik alde egin. Baina nostok zarete zuen. Izango gara bat zuek, urte gutxi barru. Eta hauekin oso ondo pasatzen aigea. Ez dizuegu utziko, bi hauek akatzen. Guk ez dugu inor akabatzen, mesedez. Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Lasai, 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 lasai. Para homofobika! Para, a ber, hori, zuek hori nahi baldin badezue, hori izango dezue. Eta ni ez naiz inoiz hirugarren adineko jendearen aurka jarriko. Eta zuekin nago. Noski baiet. Terapiara! Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Terapiara! Nomofobika! Hemen! Bai? Spot berri bat egiteko? Bai, itxoin errepresentatarekin itzein behar dut. Bai, momentu. Bai? Bai?